Tarta lehiaketa. Gaur langile ikastolako lehenengo tarta lehiaketa egingo dugu. Parte hartzaileak honako hauek dira. Ane Izaro, Nora eta Naroa Arruz. Beñat, Xabi Moreno, Aiart eta Oier. Naroa Blasagarre, Eneka eta Aizea Esnal. Maili Irati eta Enara. Aimar eta Errazkin eta Jon. Epaimaia, Aizpea, Josune eta Amaia izango dira eta baloratuko dute. Zaporea, lana, aurkezpena, euskal ondarea eta originaltasuna. Eskerrik asko parte hartzeagatik eta zorte on. Guk zatitzen hasiko gara, ez da? Banaka. Bat bezala zagotu dugu? Bai, azkera baina. Gintu, bat. Bat, ni lau eta bost, bale? Entre tres. Hola, Xana. Erra. Pues ez aia. Haure oso osoa. Hazen lana daukagun gaur, Bai. Eskerra dutela bolsari. Invidioso. Dana gaude oso goxoa. Dana. Geneuzkan puntueri jarraituz, zaporea eman diogu batari. Batari eman diogu zaporea. Zaborearen saria dauka lehendabiziko tarta. Lehenengo tarta... Zeintzuk egin dute, lehendabiziko... Oso ona. Lanaren saria eman diogu hirugarrenari. Nortzuk dira hirugarrenaren egileak? Aurrera. Oso ondo. Aurkezpenaren saria bosgarrenak. Norena da bosgarrena? Aimar eta Jon. Euskal ondarea daukan saria eman diogu bigarrenari. Nortzuk dira bigarrenariak? Azkenik
dira? Laugarren tartari. Nortzuk dira laugarrenaren egilea?